Baina, hori asko handik ez da gertu, Bakarra dakau, Ez da, hori asko agertu ez. Waiting for the chicken. Bueno, gaur asteazkena eta asteazkin ero bezala Dani Arizala dakau bere ilargipean saioakin. Barkatu beste mobila ziletzeko. Guain zein dek, Mikel. Mobila jarri eta Baina zekak. izango baten bat. Bai. Dire mobil, nola da, obsoleto, eta ze hori. Bueno, venga, zentratu bat izan. Bai, zentratu bat esan bai. Beste gau batean, ere, ongi etorri ilargipean saiora, guretzat beti gaua delako, vampiroentzat bezala, hementxe gaude, zuen esperientziak, irriak, ferekak, mantzanilak, teak, te rojok, te negrok, te berdiak, tilak eta mentapoleok partekatzeko saiora. Gaurkoan gurekin daukagu Jonathan. Jonathanek azkenaldi hontan duen arazoa esplikatuko digu. Gabon eta mila esker Jonathan gurean izateagatik. Gabon Dani, baina nire izena ez da Jonathan, Gonatan baizik. Gonatan? Konta iguzu Gonatan, zein da zure arazoa? Ba, hoxe. Hoxe, zein? Ba, Gonatan ibiltzen naizela beti. Nola? Ba, txikitatik gustatu izan zai Gonatan ibiltzea, eta izena gainera Gonatan da, eta hortxe kontuketako berik. Gonatan. Bai. Eta Gonatan ibiltzen zara. Bai. Eta zergatik ibiltzen zara Gonatan? Ba, txikitatik gustatu izan zait, ezta? Osaba bat guiskiaen botelatzen egon zan, eta Gonak karri zizkigun pameli guztian zat. Guiskiaen botelatzen, kardun edo txibasen? Ez. Nun ba, Eskoziako enbotelatzearen batetan egongo zan, ala? Keba, guiskidik enentzan Segovian. Eta gonen asuntua zergatik Eskozian ez bazan egon? Bueno, ba, beha bizizan onduan azoka jartzen benzuen, da Gona merke batzuk ekarri zituen familik guztien zat, eta nola nik 3 arreba zarrago dauzkaten, ba, aikibileketakuat nei pasatzi xiskiaten. Eta orduan zuk jantzi egintzen duen Gona. Bai, eta gustora asko, hasi nintzen ibiltzen ni Gonakin eskolan, Gonatan. Bai. Eta zergatik Gona? Eta ez galtza? Ba, bueno, azpitik zer gauza ematia dakazu, eta komunea joteko garaien asko ze komodogu da, altxata listo, praktikoa da gauza, Gonatan. Eta orain Gonakin zaude? Gonatan? Bai, noski, nire izenak esaten duen bezala, Gonatan nago, bueluak indakat bat eta ikierri komodugu da. Esan dezakegu Gonatan ibiltzeak engantxatu egin zaituela, Gonatan. Bai, danetatik bai daude bueluakin, buelu gabe, kola etubo, kola epez, miniak, luziak, katekista bezalakoak, politxaskoak. Eta mundu bada, Gonana, Gona eta Gona beti eta Gona Euskadi. Eta non dago arazoa, Gonatan? Ba, bueno, amaren Gonazpitik naizela oindik atera. Eta zenbat urte dauzkazu? Nik 33, Jasu Kristo bezala. Kriston edadia. Eta lanik egite aldezu? Bai, lan haitxet, bai. Eta non? Ba, lan vertikaletan. Lan vertikalak? Bai, zintzilikatuta lan egiten dut eta handa milioton da, hola. Eta arazorik izan duzu, lan vertikaletan egoteagatik, Gonatan? Bai, izate, bai, Gonatan azpiko guztile ikusten omen da ez da, eta lenguan kornisa pintatzen hain itzala, Andre bat buliak hasi zan. Baina nola? Ba, pintura hartzeko ni makurtu egin itzan buruz bera, eta bakizu, zea guztia kristalan kontra plop, atea zan, hor Gonaz pintauketen da, atzeka bakizu, imaginatzen zera nola, pabua esaten bezala. Eta nun pabua? Imaginatzen dut. Emakumia, izutu inamentzan da, Perkala imaginatzen ari gara, Gonatan. Bai, aizu, maialen esati baldakazu Gonan patroien batzuko eta pasatzeko, berrik behar ditut eta. Bai, esango diot, joste asko atsegin du, eta gainera azkarra omen da josten. Ba, mila esker, Gonatan, zure esperientzia partekatzearekin. Bai, aio, Daniel. Aio. Eta Gona kontuak utzi eta gero, beste ezagun bat daukagu ilargipenean. Nunbait, kontentu dago atzo gertatutako gauza batekin egunon. Malmino. Gamon, Daniel. Zergatik zaude kontentu, Balbino? Ba, atzo Martzelonak iraman zizulako. Ai ama, zorionak. Zemo zibilizara azken egun hauetan? Ma, ondo, kotxe marrilla ositat. Abai? Eta ze kotxe da? Meme umia. Ze? Meme umia.
Ah, BMW-a. Eta zer moduz dabil? Ondo, baina most multa jarri dizkiate. Bost multa, eh? Mai, Badakizu kotxe horiek asko korritzen dutela. mai, ta nei melozidadia gustatzen. Ze? Melozidadia eo amiadura. Ta zanpatu egiten dut eta most multa jarri dizkiate. Eta nun jarri zizkizuten multak, Malmino? Ba, lehenengoa, hau da, mehasain parian, mestia, malia rainen, eta mestia mimrieskan, Nun? mimrieskan, morgozan. Aha. Eta hurrengua? Milmoko mirian, Malmasineko tunelian, Nun esan duzu? Malmasineko tunelian, eta hor txistik ez da, Daniel, Malmasin emekin data. Ez que balbasin ari nintzen imaginatzen eta nintzen situatzen Balbino. Maolaxe, Daniel. Maulaxe. Mai. Ba, mila esker Balbino. Eta deia hauek entzun eta gero, ilargipean holaxe edalako, surtitoko gaieta kaxa bezala, batzutan paperduna, bestetan txokolateduna, gozoa, barkilua, bokaditoa eta bar, urrengo asterarte bihotzez.